Apirilaren 30ean Bidasoak hurrengo denboraldiko Europako txapelketarako txartela lortu zuen, Granoillersen aurkako partiduan, hemen Hartalekun, eta horren inguruan mintzatzeko eta denboraldi guztian zehar lortutakoaz hitz egiteko, hemen dugu Iñaki Kabero. Kaixo, Iñaki? Kaixo. Hasteko zorionak, ez? Garaipen izugarria lortu zenuten hemen Hartalekun, zaleen aurrean, eta pentsatzen dut pozik. Bai, oain dela asko ez genuela ikusten Hartaleku hain beteta, eta oso partidu polita izan zen, gaina garaipena lortu genuen, eta esan duzuna, ez? Europako txartela eman digu hurrengo urterako. Hori da, denboraldi ona egin duzue gainera, eta horri bukaera emateko hori lortzea zen zuen helburuetako bat, eta hori ja zuekin duzue, ez? Eta gainera hemen Hartalekun egitea berezia. Bai, oso berezia, esan dudana, ez? Jende asko egon zen, eta gaina hori gure maila oso ona izan da, zen konpetizio guztietan egon geha, falta zaigu Asobal-kopa, baina Errege Kopa egon gera, Europa jolastegu, ligan oso maila ona eman dugu, eta azkenean da zure helburua, ez? Emaitzik onena lortzea, eta hori mantentzea, ez? Denboraldi bukaeran arte. Aipatu duzun bezala, lehiaketa asko izan dituzue aurten, denboraldia gogorra izan da, batez ere hor otsaileko hilabetea partiduz betea izan zenuten, tartean ere lesioak izan dituzue zuetako batzuk, eta gogorra izan da, baina poliki taldea lanean ongi ari da. Bai, azkenean taldea rotazio sistema erabiltzen du, eta sortez burutu dugu gure lana, ez? Norbait lesionatuta egon danean, beste batzuk hartu dute responsabilitatea. Orduan, nik uste hori klabe bat izan dela, ez? Gure regularitatea mantentzeko. Hori da, talde lan ona egin duzue, eta ez bakarrik taldean, zu bereziki ere denboraldi ona egin duzu, eta horren erakusle izan da eman dizuten saria, ez? Edo izendatu zaituzte jokalaririk onena bai zalek eta bai kazetariek egiten duten bozketan, eta horrekin ere pentsatzen dut pozik egonen zarela. Bai, oso pozik, ez? Azkenean beste errekonozimendu bat da, nire burua ondo ikusi dut denboraldi honetan, baina hori norbait edo zaleek edo beste kazetariek esfortzu hori aitortzea berezia da. Beti berdinak egon dira, ez? Kauli, Rodrigo, Joan, pixka bat aldatzea tokatzen zen, eta ez oso pozik, nire mailakin denboraldi honetan, eta trofeoaren gatik ere bai. Eta, zuen helburuetako bat orain, aipatu duzun bezala lehenago, Asobal ligan txapeldun orde izatea da, ez? Eta horretan ere borrokan zaudete buru belarri, eta hori lortzeko lanetan. Bai, asteburu honetan izan dugun partidua ez dugu burutu izan nahi dugun bezala, baina, oraindik 3 partidu geratzen dira, 2 etxean eta beste bat Huescan, kanpoan, eta nire ustez talde osoa nahi du hori, ondo bukatu, ez? 3 partidu geratzen dira, mai goiena eman, eta partidu bakoitzean, eta ondo bukatzea denboraldia. Aipatu dugu, denboraldia luzea egiten ari dela, ez hilabete asko dira, eta zuek ere nekearekin iristen ari zarete bukaerara, baina gelditzen den guztian dena eman beharko duzue, eta, borobiltzeko denboraldi on hau bertze lorpen hori lortu. Bai, hori, esan dugun bezala lehen, otsaila oso luzea izan zen, partidu asko, eta orain arte iritsi baldin magea, ja ezin gera kexatu, ez? Orduan, hori, ja azkeneko esprina geratzen zaigu, esfortzu atera aldegun lekutik, eta azkenean hori, bukatzea denboraldia ondo, eta hori, lesio gabe baldin bada.
Hori da, eta, bueno, zuk ere zure partetik kontratua luzatu zenuen, hurrengo urterako ere bai, eta pentsatzen dut, hurrengo urtera begira ere, lehendabiziko atxeden hartu noski, eta gero berriz ere lanean jarraitu, eta, bueno, talde honetan gustora zaudela aipatu zenuen, eta, bueno, poztasuna da, zure hiriko horrelako talde batean egotea. Bai, hori privilegio bat da, ez dakit nola esaten den euskeraz, baina oso eroso sentitzen naiz etxean, azkenean nire etxea da, eta sorte bat da jolastea zure hiriaren taldean, eta gainera helburu hauek eukitzea, ez? Hasi ginen bigarren mailan, gero progresio handi bat nabaritu da, eta azkenean ohore bat da. Eta bukatzeko, orokorrean horrela zer balorazioa egin dezakezu denboraldiaren inguruan, haunitzetan arrobiko jokalariak ere zuekin ibili dira, azkenko hilabeteetan batez ere, eta horrek erran nahi du etorkizuna badela, talde honetan eta goi mailako lehiaketetan urten egin duzuen bezala, beraiek ere maila eman dutelako. Bai, esan dugun bezala leheno, errotazioa erabiltzen dugu, eta hori lesioak egoten dinenean, azkenean taldea osatu behar duzu, ez? Orduan, arrobiko jokalariak oso lan oso ona egin dute, gainera kalitastekoa, eta hori eskertzen da asko. Taldea, progresio bat izan du, arrobiko jokalariak hasi ziren pixka bat bakarrik entrenatzeko sartuta, baina azkenean partizipazio handia izan dute, eta hori taldearen edo klubaren helburu bat izan da. Zorte on, gelditzen zaizuen partidu hauetan, eta mila esker. Mila esker zuei.